Kaixo, bideo tutorial honetan ikusiko dugu nola sortu egutegi bat zure Google kalendarren. Ikusi baino lehenago, zertarako nahi dugu egutegi berri bat. Adibidez, tutoria zara eta azterketa datak, txangoak eta egun berezien jakinarazpenak partekatu nahi dituzu ikasleekin eta baita haien familiekin. Beste adibide bat, zuzendaria zara eta klaustroak eta pabilerak edo mintegi bileren datak partekatu nahi dituzu irakasleekin. Nola egin? Sortu egutegi bat. Edo, azken adibidea, lantalde batean sartuta zaude eta deialdiak, bilerak eta gertakizun guztiak parte hartzaileekin partekatzeko sortu behar duzu egutegi berri bat. Nola sortzen da egutegi berri bat? Guztiok Google kalendarren gure izena daukan egutegi bat daukagu. Beste egutegi bat sortzeko, hemen klikatu behar duzu. Egutegi berria. Jarri jozu izena, azalpena, gero partekatzean besteek jakiteko zertan datzan, eta ordua por defecto normalean ondo dago. Sortu egutegia. Sortuta dago gatozen kalendarren orokorrera. Hemen dago egutegi berria, orain deialdi bat sortzean, aukera dezakegu edo pertsonalean edo beste egutegian txertatzea deialdi hori. Behin sortuta egutegi berria, nola partekatu lankidekin adibidez. 3 puntutxoetan klikatu, eta ezarpenak eta partekatzean sakatu. Lehenengo atala da, lehenengo datuak aldatzeko. Bigarren aukera, nirekin partekatzen dituzten gonbidapenak zuzen agertzeko egutegi honetan. Bai edo ez, zuek aukeratu. Atal hau oso garrantzitsua da. Publiko jartzen baduzu, guztiek ikusiko dute. Honek balio du adibidez, site batean edo zure blogean jartzeko eginkizunak. Normalean hau beti pribatua da. Eta bigarren aukera da, partekatzeko zure eskolako guztiekin. Normalean ez dugu partekatu nahi, bakarrik pertsona jakin batzuekin. Beraz, desaktibatu. Hirugarren pausoa. Norekin partekatu nahi duzu. Kontuan hartu, hemendik aurrera, partekatzen baduzu egutegi hau, deialdi guztiak besteek ikusiko dituztela. Lehenengo adibidekin jarraitzeko tutorea banaiz adibidez, hemen gehitu behar ditut, ikasleen eta gurasoen helbideak. Behin idatzita hemen helbide guztiak, zer egin dezakete gonbidatuek. Klikatu triangeluan eta aukera batzuk daude. Ikusi erabilgarritasuna bakarrik. Horrek esan nahi du, nik deialdi bat jartzen badut ordutegi konkretu batean, haiek ikusiko dute ni okupauta nagoela, baina ez dute ikusiko ez izenburua, ez barruko azalpena. Barruko azalpenak eta xehetasun guztiak ikusteko, bigarren aukera sakatu behar dut. Hirugarren aukera hautatzen badut, gonbidatuek aldaketak egin ditzakete nire egutegian, nire deialdietan. Eta laugarrena da, haiek aldaketak egiteko eta beste pertsonei ere gonbidatzeko. Normalean, gurasoekin eta ikaslekin, bigarren aukera pizten da. Haiek jakiteko egutegi hori partekatu nahi duzula, bidali behar diezu jakinarazpena. Eta bukatzeko, hemendik kudeatzen dituzu jakinarazpenak, eta site batean edo blog batean txertatzeko, kapsulatzeko HTML5 hizkuntzarekin zure egutegia. Damutzen bazara eta ezabatu nahi baduzu egutegi hau, hemen daukazu kentzeko aukera. Ezabatu klikatu eta ezabatzen duzu. Gatozen egutegi orokorrara. Esan dugun bezala, orain deialdi bat sortzean aukera ematen dizu zure pertsonalean edo beste egutegian sortzeko, txertatzeko deialdi hori. Froga bat egingo dugu eta gordeko dugu. Begira, gonbidatuei gonbidatu gabe. Gordetzen dugu deialdi hau, baina egutegi osoa partekatuta dagoenez, gonbidatuek
jasoko dute deialdi hau. Ikusiko dugu. Korreora ailegatu zaie abisua, ikusi Google Kalendar. Hemen dago, ez da nire egutegia, baizik eta beste batek egin duena, otros kalendarios, eta nirekin partekatu duena, hemen agertzen da lantaldearen egutegia. Eta deialdia hemen goizeko 10etan agertzen da. Nahi badut, kolorea alda dezaket. Klikatu 3 puntutxoetan eta hautatu beste kolore bat. Lantaldearen egutegiaren kolorea hemendik aurrera laranja izango da. Erabiltzaile honek aldatu du bere kolorea. Eta bukatzeko, egutegi asko baldin badituzu eta hau beteta baldin badago, egutegi bakar bat ikusteko, klikatu 3 puntutxoetan, mostrar solo este, eta besteak desgaitzen dira. Eskerrik asko, agur!